Asteria gorriaren matxinada mundialaren inguruko hitzaldia, ez? Berez hitzaldiaren edukia, herrialde desberdinetan boterea zelan lortzeko asmoa edo ze estrategia jarraituko dugun boterea lortzeko zein, kasu batzuetan eta beste batzuetan, ba, esaterako Venezuelaren kasuan zelan kudeatzen duten boterea. Orduan, bueno, parte hartu dugu Ernaik Euskal Herritik, Sinn Féinek Sinfiniko gaztek irlandatik, Italiako Romako gaztetxeko kide batzuk etorri dira, eta venezuelar bat ere bai mugimendu kontinental bolivarialekoa. Eta ba, itzaldia bete egin da, jende pilo bat egonda atzean zutunik, eta nahiko parte hartzai izan da, pena ba, preso baten eriotza gaitik lehenago bukatu behar izan dugula, eta orduan ez duela eman tarterik ba, galderetan nahi beste sakontzeko, eta islariek ere laburtu behar izan dituzte euren interventzioa, baina bueno, pues Euskal Herrian bizi gara eta holangoak zoritzarrez oraindik pasatu egiten dira. Venezuelakoak eman du zer esan askoz, azkenean Susana islariak bota dituelako gako batzuk edo errealitatearen inguruko kontu desberdinak, ba, zirela oso ezaguna guretzako, eta guk buruan dugun Venezuelaren diskurtzoarekin oso bat ez etozenak, orduan zentzu horretan nahiko apurtzaile izan da, geratu gara apur bat deskolokatuta denak, eta gero jendearen zurrumurrok erantzuten ziren, en plan, ahi ba. Baina, bueno, oso, orokorrean oso interesgarri izan da, Sinn Féinekoa kantatzen aritu zaigu ba, zelan, azkenen urte hauetan eurek egiten duten irakurketan arabera, inoiz baino hurbilago dauden benetan uarte osoa estatu batean bateratzeko aukeren inguruan, eta Romako gaztetxekoak aritu zaizkigu ba, okupazioa eta eurek boterea eskuratzeko daukaten zuzenean egiteko autogestio edo ekintza zuzenaren filosofia horren inguruan.